A ver, asteco erdi esan diteta, ez da giz, nola txarra bukaren esan duen egin. Ja, ni esateko asmo duen. Bo, asteko, eskerrak, eskerrik asko, ze, pizkat zetitzen ez amen apur bat Bilbora tortzia, Bilbori buruz hitz egitea, banekin ezin dudala hori egin. Zer naiz, nor naiz ni Bilbori buruz hitz egiteko. Gizon honek, txerrenek, Txabik, txerrak. Gai, nola, gizon honek esaten zuen bezala, nola zan, PPkoak, gai trampa bat jarri dit, tema trampa bat, badaki gaina tema trampa bat jarri didala, bera badaki, nik euskera hitz egitu nola, baina ez zatela bat ere gustatzen euskerari buruz hitz egitea. Gustatzen zain hitz egitea, feminismoa iguruz, gustatzen hitz egitea ideologia iguruz, hitz egitea teoria postkolonia iguruz, baina zaitu gustatzen hitz egitea euskera iguruz. Bat ere. Baina badakita azua dela, eta horretaz saiatuko gara. Ezin dut Bilbori buruz hitz egin, baina gustatu zaitu aipatu duzuna, eta adibidez ni nator, ni nator Atxabaltatik, Atxabalta baiadakoa da, eta justo, etorri nizan nian, ikusi dut hau, untala han barregun edo, izan zen han itzaldi bat, feminismoa eta euskaltzaletasunari buruz. Eta negon ziren, jente ezagunan, izautzen ditu danak, Lore Agirre egon zen, Idurre Eskizabel egon zen, eta egon daten jente izaten duena, nola lotu dezakezu euskaltzaletasuna eta feminismoa. Eta hemen irakurita gustatu zait, adibidez Lorea Grek aipatzen duena, hemen lotzen du euskaltzaletasuna justizia sozialarekin. Nik ezin dut euskaltzaletasuna o euskararen inguruan hitz egin bere kabuz. Euskara suspertu, ez badago halako dimentsio sozial bat horrekin. Eta horregi buruz hitz egin nahi du nik, pizkat. Poliki, nire burua aurkeztu, nola zan hau ez? Nire burua orkestu behar duz, egon da hor gaizki ulertu bat, bitxartian poliki-poliki hori irakurtzen baduzue, horrekin ziko gara, baina orkestuko nire burua. Txabik, eskatu zidan, nire bio txiki bat bialtzeko eta ez nion bidali, eta hor da jarri du, alako, alperra nahizelako, eta hor da jarri zituen alako bi hitzoiek pentsalaria eta ikerlaria, hartu. Oso, eta gero, egon dia, inkluso, adara jodutenak, pentsala hitz horrekin, berrian eta dut abestia, adara, bueno, ondo dago, behar dizait. Pentsala ez, gauta zehatzago izateko, nik atan nuen doktora dut soziologian, nire gai izan zen, eta ez nabil, batek esan dit, liburu saldu behar, ez du liburu saldu behar, ez da gutxiago ere, baina, gauza zehazteko, orduan, nire tesi egin nuen soziologian multikulturalismoa iguruz, baina nire epai maigainan zeuden epaileek ziren gehien bat filosofoak. Hitz egiten dugu beti disiplina, antidisiplina iguruz, eta orduan, teknikoki soziologoa naiz, baina ez dakit gero gazer nahi. Orduan, pentsalari esan zen nuenean, baina gustatu zitzaidan, ondo da, gustatzen zait. Baina gau, beste batzuk, bromakata egite dute horregu. Ondo da, orduan, ofizialki soziologoa. Ez ofizialki filosofoa, eta itzein, eta, bueno, atalazidaten liburu hau ingles ez dala tesia gogo zendu zendua da, eta gero, nabila hau esatez, ez nekien, baina idatzita daukat, euskeraz ere, eta agertuko da, gero itzaldian, honen laburpena, ozak, euskeaz idatita dago hau. Orduan zergat, ez nabil liburu azaltzen. Bakaren esateko, gero edatuko duzu, eta hori da nire muina, nire tesiaren muina, hor dago euskeraz. Hau, irakurri duzu egutxe gura bera hau. Irakurriko du berriro. Nork esautzen du Glorian Zaldua? Badago hamen esautzen duenik Glorian Zaldua? Zuk esautzen du, bai? Feminismotik,
Bai, hilzan ondala, hilzan ondala, ustait, 10 urte edo, gazte hilzana, 60 urtekin. Eta bera jatzi zuen liburu hau, Borderlands, la frontera, eta hor, ikusten, hau itzuli nuen, ez dakit, itzuli nuen, eta ezako, beraz, mindu nahi banauzu, nire hizkuntzari buruz txarto egin ezazu. Identitate etnikoa, identitate linguistikoaren azal birkia da. Ni nire hizkuntza naiz, Texako espainol txikanoa, legitimotzat onartzeko gauza izango ez naizen arte, Tex-Mex eta hitz egiten ditudan beste hizkuntza guziak, ez dut onartu nire buruaren legitimitatea. Ez dut onartuko izango da. Eta ingeles, islariekin moldatu behar naizen neurrian, alderantziz eurak nirekiko moldatu beharrean, nire mihia ilegitimoa bilakatzen da. Nire izatearekin ez naiz gehiago lotxatua egotera beharturik izango. Nire ahotza izango dut, indioa, hispanikoa, hispanoa, zuria, nire zue mihia, nire emakume ahotza, nire ahot sexuala, nire poetaren ahotza, isiltasunaren tradizioa gandituko dut. Orduan, hor ikusten duz, nik hor bi gauza aipatu nahi dut, balanzko papela baina ez ditut atarako. Zein da bil, tuitak egiten. Ez uz marieta, jose. Hori hau, ber, zuzara. Ez. Bueno, orduan, inglesa, inglesaren estatusa paragrafo honetan, da, hizkuntza zapaltzailea. Eta espainolaren estatusa hemen, inglesa, estatus zapaltzailea dauka. Eta espainola berez dauka, estatusa zapaldua, hizkuntza zapaldua da. Identitatearen moduan, berak definitzen duen burua, definitzen du, gauza, etnizitatea, kontu zau, estatu batetatik dator, dator Mexikotik, Mexiko eta txikana da. Bide nabar, ez da egoratuko zuen, nor esan zen hemen, zarazolako ez zuen, euskera ze txikanoz hitz egiten duela, nastu egiten duela, gulako gogo txarre. Bueno, berak hori errebindikatu egiten du, nastasun hori, mestizai hori, nastu egiten du, errebindikatu egiten du. Eta orduan, nire asmoa zan, ez da olako multikulturalismo merke bat aldarrikatzea, mira, pizkat gure buruko minak pizkat arintzea. Dano dakigu zeinan gure helburua. Eta danon helburua da euskararen normaltasuna. Baina gero, pentsatuko zuen, gero zango duenakin, irrealistena ni naizela, baina nahi dut zue kontuatzea, ni ez naizela irrealistan. Badaki dela egoera zein dan, eta egoera horren inguruan, guk denok lazaitu behar gara pizka bat. Zedala, hau gai euskal gintzaena, jartzen gaitxuena oso urduri. Dala gai bat ezin dugula gainditu eta beti gaudela erronka eta burruka batean, eta nik uste dut olako pertsona honekin egite dutena da, hauek asko sufritu dute beraien identitateekin ere. Baina bizi izan dute beste modu batean ere ustez. Adibidea jarriko dut, zein da etnozidioen teoria, nik asko maite dut Jose Manuel Gerozola. Ez pertsona bez, bere testuak. Eta egiten du, hitz egin dugu aurre lehen, pertsona eta pertsonaiaren artean. Eta orduan, jente asko hartzen ditu pertsonalki gauza batzuk, ez dakit zergatik, nabil pertsonaiaren buruz. Baina zeia bere ikusburua hitz egiten duenean etnozidioaren buruz. Etnozidioa, lotzen du etnozidioa hizkuntzarekin. Ikusi hamen etnizitate, hau Amerika, nahi etnizitza ez bat deo lan, ez gustatzen asko. Baina bila zelako modu kompleksuan definitzen duen etnizitatea. Orduan, zergatik da etnozidioa bakarrik hizkuntzaren hilketa. Badaude beste, identitatearen beste adierazle batzuk hizkuntzarekin lotutak ez daudenak. Orduan, zergatik nik uste dut adibidez Eskozian, independentia izan daitezkela, inglesez hitz egin da. Eta ez dagoela etnozidiorik. Horretaz nahi nuke hitz egin. Etnozidio egon da Eskozian ez dutelako hitz egiten, inglesez hitz egiten dutelako, kontuz. Horrek zezan nahi du, guk hamen espainioz hitz egin behar du, ez nabil hori esaten. Eta bizaten, gauza lasaitu egin behar ditugula. Inglesa, el estatusa, hemen inglesak dauka gure artean espainola daukan estatusa.
paragrafo honetan, ingelesak dauka gure artean espainolak edo frantzesa dukan estatus berdina, zapaltzailearena. Baina zergatik izaten du emakume honek berak ingelesez hitz egiten duela. Nun jartzen du, eta ingelesez hizlariekin moldatu behar naizen neurria, bera moldatu behar da, esplikatzeko, eta bera ez dira moldatzen. Hori bizi izan dugu guk, egunero biziten dugu hori. Baina berak onartzen du, onartzen du. Hori errealitatea da. Eta orduan, maila hortan ez da justifikatu esanaz, ni multikulturalista nahi, ez da, Euskal Herrian hiru lau hizkuntza bizi, elkar bizi dira dauta bestia, baina errealitate bada espainola eta frantzesa nire hizkuntza direla ere. Zentzu postkolonial horretan. Zentzu postkolonial horretan. Ez da, zelako politxa, ez, da, nire gorputzean sartuta daude. Ez da hortik ies egiterik. Orduan, horrekin ez du esan nahi, hemen dano dantzan egin behar dugunik, baina onartu behar dugula errealitate hori. Gero, inglesa egin zegara, eta ikusteko zean bigutatea, hor adibidez espainola testu ingur horretan, hizkuntza zapaldua da, eta hori badakigu, estatu batuetan adibidez, inglesa dala nagusi, eta espainola da bigarren hizkuntze, gure artian, inglesak, hartzen ari da indarra hemen Euskal Herrian, hasinez irakurtzen gauza oso negatiboa inglesa eguruz ere. Esanaz, inglesa da imperioaren hizkuntza. Eta ez, inglesa izan daiteke zapaltzailea estatu batuetan, izan daiteke zapaltzailea Inglaterran, baina, nire tesia da, duzu onartuko, itzegiko du gero, inglesaia galdu du ere bere etnizitatea, nire tesia da, inglesaia galdu duela munduan, globalizazioan, ja ez daukala erreferente etnikorik. Ez daukala erreferente etniko anglo hori galdu duela. Eta orduan, beraz, inglesa, eta hori zizekek, nire zizek maiteak asko erabiltzen duitz hori, o esaldi hau, o tesi hau, inglesa ja dala gure denon hizkuntza dela. Independientemente esan nahi dut, estatu batuetan o Inglaterran hizkuntza zabaltzen izatetik, edo, eta espainola esango nuke ere, espainola zentzu globalizatzailean ere, ja, da hizkuntza orokorra, denon hizkuntza da, naiz eta guri kalte handia egin, hortan, da pizkat, adibidez, nire joera da universaltasun nahi buruz, da pizkat, iautza frantzesa hitz egiten badugu, barkatu kortea, badakit guk hitz egiten dugu, iautza frantzesa, ustaritzeko herri guztiak, herritar guztiak, bastetu zituzten, eraman zituzten emendik ara. Iraultza frantzesak ez, hori egia da. Baina iraultza frantzesak ekarri zituen balioak, baliagarria diaguretako ere. Eta zergatik abandonatu dugu iraultza frantzesak, nabil galdera, iraultza frantzesaren balioak ustaritzeko biztanleak bastetu zituztelako ointela 200 urte. Hor, bi logika guzti ezberdina dira. Hortan, oia, nik orduan ez dut espainola salbatu nahi. Baina nahi dut jokatu ezagun logika ezberdinekin. Zorban, esaten dudan ean espainola eta frantzesa nire hizkuntza direla, ez dut esan nahi espainola eta frantzesa hizkuntza bezala ez dirala hizkuntz zapaltzaileak. Zer daukak gero hemen? Dula etxen dau? Hau zan, Europatako hori zan nire gaia, ez? Orduan, esan dizuzet, ez du lotu behar Bilbokin, gero lotuko duzu ezuek, zuek egingo dira zuela naz, nik ez tezintu hau lotu Bilbokin. Europa... Bate-batek esango du, baina mirautza frantzesa da eurocentrismu, ez da gizera da, hau eta beste, zaigin behar horrekin. Eta oraindik Europari buruz hitz egiten gundean, ez dugu, gu euskal, daukan testu ez du dekari, testu eberdin zaitu. Nahi dut itzegin Europari buruz, eta nahi dut beste gure ikuspegiak beti da guztiz Europaren kontra. Zergatik da Europaren kontra, Europa lotzen dugulako, Europa batasunarekin, lotzen dugulako imperioarekin, lotzen dugulako, eta gu pizka eta euskaldun bezala babesten garelako gure berezitasunean. Ez nahi luzatuko, zuk esan duzulako jada, baina hori da nire gai bada. Eta esatzen nagoena, badaki hori dala nire gai bat. Osea, ezin dut, ez dut onartzen euskaldutasun berezitasunaren diskurtsoa. Eta beti erabiltzen dugu euskaldutasun berezitasunaren diskurtsoa
Europaren nazioen kontra, Frantzia, Inglaterra edo Alemania, horrek dira hiru tradizio nagusiak Europan eta. Baina aldi berean, Europaia galdu du bere indarra. Orduan, Europa berez marginala da, zergatik ez dugu onartu behar Europaren diskurtso ofiziala jakin ja Europaia galdu duela bere eragina globalizazioan. Modu bada, zergatik ez gaitezke izan Euskaldunak eta Europearrak zuzenean jakin ja, nola zaten dut hemen? Europako zentraltasuna mundu aferetan aspaldiko kondaira ahaztu egin behar dela, eh? Europa bera provintzialetu egin behar dela. Hau, nondik esaten digute provintzializatu egin behar dugula Europa. Norbaitek irakurri izan du, entzun du liburu honetaz? Ez? Hau dira teorigile subalternoak Indiatik. Indiatik esaten digute guk ja ez garela ezer. Eta oraindik uste dugu garela munduko erdigunea garela. Orduan, Euskaldunak bere txikitasunean europearra da, o ez da? Zer ekarri dezake Euskaldunak Europari? Aparte, holako gu berak zan duena, gu gara Europako hizkuntza zaharrena, holako, ose, niko, ez ditut onartzen ere. Eta hemen dator gero ja nire tesi nagusia, nola dau, eta horregatik irabiltzen dut Britania Handiko, ezin da irakurri hau, ez da? Zergatik nabil hitz egiten Europari buruz. Zeni bizi izan naiz Inglaterran urte askotan, eta ze gertatu izan da Inglaterrako multikulturalismoarekin, o kulturalistasunarekin. Esaten dudan ean, irakurri dezake hori, irakurri dezakezue? Bueno, orduan, pizkatzu da, emu minutu bat hori irakurtzen. Ze gaur nire helburua, nire helburu bakarra da, behingoz esplikatzea zer esan nahi dudan, Euskalduna desagertu behar dela, esaten dudanena. Hori da nire helburu bakarra. Eta horretik kokatu duia, joan gara, Estatu Batuetatik, Europara, eta hau irakurtzen baduzue poliki-poliki, ulertuko duzue garbi asko zer esan nahi duan, eta nola lotzen dudan, adibidez, kulturalistasuna joku hegemoniko baten barruan. Eta orduan, irakurri duzue hau, gutxi gora bera, irakurriko dut? Bukatu, daulan, bai. Bueno, bidena bar, hau da hausnart, lortzen bauzua duzuna hart, hor da, nik esaten aipaten dudan artikulua multikulturalismei buruz. Hor daude, ogei, ozea, daukau, tesia dia bosteun horri alde, hau dia eun horri alde, eta hor daukazu euskeraz, ogei horri alde, euskeraz. Eta gainea, Arnaldo Otegien aurpegiarekin. Eta hor esplikatzen dut, adibidez, nire kulturalistazioa, espero dut itzegin godugula kulturalistazioa buruz, ez da bai dan. Baina, hor duan, zer esaten dut hemen, orain arte, hau ja ez da egia, hemen jartzen duena ez da egia. Bera, orain arte, kulturalistasuna da azteko diskurtso nahiko angloa, anglosajoia. Sortu zan hasiera baten ofizialki Australian eta Kanadan, da gero betik izan da adibidez diaspora, hitz egiten duena euskal, bueno, hau, hitz egiten aurrekua. Kultura txikana eguruz, euskal, amerikanuak, eta da oso diskurtso angloa da, multikulturalismoena. Azken, esango nuke, lau bost urtetan sartu da asko, Europan, eta Euskal Herrian, gero eta gehiago. Mira, dago alako kutsu celebratorio bat, ospakizunareku eta guztu galdu dela, kutsu kritiko galdu dela. Baina, zer da multikulturalismoa? Multikulturalismoa ez da alako ospakizuna, desberdintasunaren ospakizuna, multikulturalismoan kudeatzaile bat dau. Kudeatzaile bat. Baten batek kudeatu egiten du. Eta Inglaterran adibidez, desagertzen den identitatea inglesa da, zan. Zer, oin gauzak okertu egin dira, be. Demagor, oin dala bos urte arte, inglesak ez zuten beharrik, berain inglestasuna azpimarratzeko. Eta beste guztiak zauden markatuta. Zan nahi dut, eskozesak, galestarrak, gehi eta lesbiarrak, Karibetako beltzak, hori guztiak ziren multikulturalismoaren sujetua, baina inglesa bera ezen inoiz multikulturalismoaren sujetua.
Inglesa azpian zegoen, baina bera zen kudeatzailea. Eta horra nik esaten dut danean, euskalduntasuna garai baten, eta bak, itzegin dugu aurret, eta bakigu utopiko dela, desagertu egin behar dela, da, euskalduntasunak kudeatu behar duela hemengo dibertsitatea. Maila hortan desagertu behar da. Badakit, ez esan neri, ez da beha ez esan, hori imposiblia dela. Badakit ondo jakinaren gainean nau. Baina, modu teorikoan, modu hegemonikoan, kudeatzeko gau, or, ez, pentsaten ez dugu bitartean eta alderantziz pentsaten dugu euskaldunak bizi behar gara elkarrekin ez dakizeinekin, ez dakizein gabit ja subordinazioaren eremuan gaude hori da nire tesia eta uste dut orain, eta hor sortudan lagunduko diazukero baina hor adibidez Gasteizen gertatu izan dan itzein godu iriei buruz ere ni Bilbori buruz ez dut, ezin dut bezik itzegin itzegin dezagun Gasteizen gertatu izan adekin orain dela aste bete, o alkatek erraten ari dana. Alkate horrek egiten ari danekin, erantzen bat, ezin diogu erantzun alako ederkeriekin, dano gara politxak, eta Gasteiz da herri honetan mundu guztia posi bizida, eta ez da, sinatu, ezin, nik ez dakit nola sinatu daiteken alako gauza da, dano gara onak, dano gara politxak, adin guztietakoak, arraza guztietakoak, klase guztietakoak, zer gabiltza hemen, eta horrekin ez ditan azarratu, baina da, pizkat, kulturalistasunaren diskurtuan nik kanpotik ikusten dut Euskal Herria sartu dela oso modu akritikoan. Eta Euskaldun bezala hartu izan dugula gai hori gure, pizkat guk ere nazketa horretan beste bat izateko. Ez, gure helburu hegemoniko izan bera desagertzea hori kudeatzeko, ez da ginola esan. Eta horreatik niretako importantea da, adibidez, lasaitzen badugu, badakigu gure helburua dela euskalduntasuna hasiera batean zegoen jakotxe artean hori be definitu gara zer da euskalduna, Baina euskara hitz egiten duena ideial bezala izan behar da heldu behar gara normaltasunera, baina hori estalduko, baina ulertzen badugu hemengo hizkuntz borrokak Glorian Zalduak ulertzen zuen bezala. Ez, onartzen duzulako espainola eta frantsesa baizik eta horrek dira eta hola gure eredu politikoak de kudeatzera, gure erronka datozen 10 urtetan erronka politikoa da. Eta lortu, eta lortzen ari garena Gipuzkoan, bak, erdia dela, zaiatu, asmatu behar dugu lortzeko beste lurralde guztietan. Eta hori egingo dugu hitz egiten ditugun hizkuntza guztietan egin beharko da. Ez nabil euskararen kontra ezer esaten, ez nabil espainola eta frantzesaren alde ezer esaten. Da, harreman horiek berak esan du, txerrak esan du, gauzak aldatu behar ditugula, txip aldatu behar dugula. Nire ekarpena txip horren aldatzera da, pizkat dagoen errealitatea ere onartzea, gu nahi badugu aldaketa politikoa, datozen 10 urtetan, baina aldaketa politikoa gure eskerretik, Eta hor, eztabaidan segurazko sortuko dira beste gai batzuk, eta nahi nuke hitz egitea, baina bueno, hemen utziko dugu, holan, eta ber, nola gauzatzen duan. Badauzkat gero gehiago, Osea, que tranquil, baina, gantxi behor dau, eta baina, hegemonia behor dau, baina, nola da atzen.